Euskarazko ikastarua badauz, izaten da oso basikoa, ez? Euskara ikasteko nedaguna apur bat, hori oso badauz, gero euskal dantzak ikasteko, sukalde klasiak, Bruselasek 19 auzo dauzka, auzo bakoitza bero deletxea dako, eta biztanliak badako 1.450.000 gutxi gara bera. Bai, hemengo erregiak aprobatzen dau legiak. Orduan da monarkia federal bat. Oso banatuta dauz, eta gisa da, hizkuntza aldetik oso hizkuntza desberdina dira, kulturalki oso kultura desberdina dakoi. Kaixo Amaia, zer moduz? Kaixoneko oso ondo, hementxe topa duztazu, bulegoan lanian, eta oso ondo hemen Bruselandian. Ja, 3 urte eta erdi isa laudia ja zurekin egon ginela, 2022ko martxoan egon ginen, azkenengoa zurekin. Ordutik, zertan aldatu da zure egunerokoa? Batez be, COVID-en ondoren, aldatu dana, telelana, ez? Eguneko bizitzan iztero dela, eta oso erosua da. Orduan, nioin bulegora etortena ez hastian berritan, eta, 2 aldiz hastian, eta beste dana, etxetik iten du lana, eta badaku be, aukeria, noizian be, urtean 5 egun, atzerritik lanikia. Eta gisa esan da, hau izan da aldaketa ondisa. Bestela, aldaketa ondirik ez, hementxe jarraitzen dut Europako Parlamentuan lanian. Bruselako Euskal Etxeko kide izaten jarraiketan duzu? Bai, jarraitzen dut, baina egisa esan, ez dut asko parte hartzen, iken da baina ekintzetan, azkenean denbora faltatik, edo batzutan be, igual antolatu inbizaiela, eta baina saiatzen nahez, jarraitzen apur bat egiten dauen gauzak eta ikusten. Zenbat kide zai edo, ze osasun bizi daue Euskal Etxeak, Orkuak? Ez da osola datu ofiziala pez, eta nik uste asko aldatzen dela. Azkenean, Bruselasen pasaiten dena be, jente asko pasuan dauela, ez? Jente asko etortzen da, baina jente asko joaten da be, 2 urte ondoren. Orduan, ezingo notzun, momentu honetan zenba jente dauen, baina, nahiko talde majo izaten da, eta antolatzen da ginen gauzak, jentia be animaiten da generalian, eta jente gazte asko. Nik uste hori, igual jente gazteak eixago, animaiten dana, eta... Zekintza antolatzen ditu Orko Euskal Etxeak? Euskarazko ikastarua badauz, izaten da oso basikoa, ez? Euskara ikasteko nedaguna apur bat, oso badauz, gero euskal dantzak ikasteko, sukalde klasiak, noizian behin kontzertua antolatzen daue, egon zan oinela gutxi be, edo pelikulan bat, badagoela leku txiki bat, sinema txiki bat, eta horri, edo antzerkin bat, edo gauza horreipe antolatzen daue. Eta gero, olentzerua be, iten daue, korrika pasaiten danean, horbe kilometron bat erosten daue, eta olako gauzak. Brusela, Belgikako hiriburu esateaz gain, hiri nagusia bada, ez da? Bai, hiri nagusi bada, hemen Bruselasek 19 auzo dauzka, auzo bakoitza bero deletxea dako, eta biztanliak badako 1.450.000 gutxi gara bera, Bruselas dana, gero ja inguruko herrixak eta kontutan hartuta, isa 2 milioi. Eta gero nik uste bere kokapena be Europa mailan, azkenean Europako bihotzean dauela, eta hori beneko estrategikoa da, adibidez, aeroportuan beti ikusten dira konexio asko. Nik uste jente asko pasaiten da hemendik igual hori ez, edozein lekuta jateko, konexio hartzen da askotan Bruselastik. Eta gero, oso internazionala da, eta gainera Europako erakundiak eta zela hemen dauzen kokatuta asko, horreperak hartzen da. Bruselas gain, ze beste hirik hartzen dago epixua, Belgikan? Belgikan, iparraldean, adibidez, Anberes, izango zen, bigarren hiri nagusixena, portu oso garrantzitsua dako, Rotterdamenako portua eta gero, nik uste Europa nagusixena dela, oso hiri politia da,
eta dau iparraldean be Brujas deitzen dan iria, oso ezaguna, oso turistikoa. Da pitima eta hori kanalak eta dako, eta erdiaroko hiri bat oso polita. Turista asko goten dira, baina hori oso polita. Gante be Brujasetik oso horren bestau, eta hori be unibertsitate ezagun asko dauzka. Eta gero ja hegoaldean gehiago esango neke Lieja eta Xaler. Monarkia bat da Belgika, ze berezitasun dako horko sistemiak? Bai, hemengo erregiak aprobatzen dau legiak. Orduan da monarkia federal bat. Hemen erabakixak hartzen daue gobernuak eta parlamentuak. Baina erregiak beti, balidatu inbi dau lege horreik. Badagoela anekdota bat, igual komentako zutena, uste 1980an izan zala, orduan egon erregiakin Balduino izen aukala, espainol batekin egon eskonduta, Fabiola, eta bikote hau oso religiosoa zian. Eta erabaki eben parlamentuan abortuan legia baliatzea. Eta beak, bere zinezkemenangatik eta ez zeben gura izan hori sinatu, orduan abdika bineben, egun batez abdika bineben, legia aurrera joateko, beak ezen gura blokeago bez, baina beak ezen gura sinatu, eta legia pasau zan, eta gero beha bueltau zan berriz, erregi izaten da. Orduan, ez daki, nik uste dut, hemen bedako apur bat, simbolikoki zentzuan, azkenian zela Belgika be oso lurralde txikina da, baina ez dia be, sentimentu belga hori be larrez dau. Zela dauen banatuta Flandes eta Valonian artean, euran artean be hizkuntza dela eta itxura diala eta igual hainbeste gauza aman komunian bestakoi, eta monarkia horrekin gura apur bat hori elkartzea, futbolak imoan, ez dakit, baina gauza horreik Aipatu esun moan, Amaia bi eskualde nagusiako Belgikak ez da, eta gainera bakoitza bere nazio identitate puntu horrekin, hizkuntza propioakin bebai, ondo berezitako bi eskualde dira. Hola da bai, gainera hori, muga da geografikoa, da muga bat, dau ziru berez, dau iparraldean dau Flandes, hegoaldean dau Balonia, baina gero erdixan dau Bruselas, hori beste eskualde bada, eta hor bedaku, eta hortik hori erditik pasaiten da muga, orduan oso banatuta dauz, eta gisa da, hizkuntza aldetik oso hizkuntza desberdina dira, kulturalki oso kultura desberdina dakoi, eta iparraldean geixa hori Holandara dobek tiratzen daue, eta Balonian edo hegoaldean geixa, igual frantzeruntz. Baina, ala eta be, euran hortasuna dakoi, eta eura pestia, Frantzia eta Holandarekiko be euran difentzia dako eta ez dia bezta hain identifikauta sentitzen bez, baina hizkuntza gaitik edo igual geixau. Bertako garagardo eta txokolatia be ezagunak dira. Bai, holaxe da, garagardoana hemen dako zu mota pilua, nik ez dakit zenbat diferente gongo dira, baina gainera hemen ikuste duzu be jente nagusixa eta andra nagusixak eta euran garagarduakin, zentzu hortan aspaldiko oitxurak dauz, nik uste erdiarotik datorren oitxura bat, eta, noiz bait ikusenetik museon bateno, izan zan be apur bat orduan ura be asko kontaminauta goten zan erdiaruan eta filtraiten eben eta itotzen prozesua garagarduana apur bat sanatzeko, ez? Eta burro hori, eta orduan, zan hain forti izaten orduan bez, baina, ja, zizian hor garagardua daten, apur bat ura bali mazamuan, eta gero ja, geratu apilua. Eta txokolatia, txokolatia be, kalidad handikoa. Hemengo bonboiak eta nik usteot Europako goxuenetaikoa dira, aukera pilua dauz baita, eta hor be badauz historio batzuk, esaten dauenak, ziziala apur bat be, botika jateko, botika hartzeko era samur baten emuteko, ez? Orduan be botikak eta etzian oso goxua, jentiarik usaxakon hartzeia, eta okurri usakon botikario bateri, Neuhaus eitzen dan bateri, hori kontaiten da bentzat, hori olako bonboi batzukitea eta hor sartzea botika. Eta orduan jentiak hartzen samur.
Ederto, Amaia, mila esker beste behin, Belgika geurean apurtxoa gehitxo gerturatzeagatik. Plazer bat, ondo segi. Berdin eneko mila esker zueri eta zuepe ondo segi. Erte, agur. Agur.